aurkeztuko dugun antzerkia da, zerbaitik zian Txernogorritxuren amona basoan, txalo bero bat. Azkeneko aratsalde euritxua zen, Xabita berama gongeran zuten. Xabi, zer egiten ari zara? Ezer, Aspertuko zara? aspertuta nago. Zergatik ez duzu liburu bat irakurtzen? Ez delako ezetarako balio. Ez izan txorakeriari. Ez da txorakeria, egia da. Liburuak gezurez beteta daude. Gezurrez beteta? Bai, gezurez beteta. Zuk uste duzu gizon batek gane egin dezakela. Ez, hori txoriek egiten dute. Manipien liburu batean irakurri nuen Supermanek gane egiten zuela. Baina motel hori ipuin bat da. Ipuinek dira okerenak. Okerrenak? Bai, okerenak. Ipuin bat irakurri ondoren ezera diez ere jabetzu. Noski, beti burua ilargian duzulako. Ez eman, ez duntelako gertatzen den guztia hori egiten. Iba ez dut nolagin dezakegu. Ondo ara, hemen da bazuk ezagutzen duzen ipuia, Txernogorritxo. Txernogorritxo hori okerena da. Misterio beteta dago. Beno, ezin dut antzun. Eta nazi zen ipina irakurtzen. Behin batean, Txernogorritxo bizi zen bere amarekin etxe txiki batean. Geli. Xabi, zer gertatzen zaizu? Hemen dago lehendabiziko misterioa. Baina non dago misterioa? Nola du izena Txernogorritxoren amak? Baina Xabi, horrek ez du axolari. Nola ez duela asolari. Une guztiek dakite beretaren eta emaren izena. Bale, ez erretu izundo jarriko diogu. Miren, ados? Ados, horrela, baina zirien. Eta nazi zen ipuina berriro irakurtzen. Behin batean, Txernogorritxo bizi zen bere ama Mirenekin etxe txiki batean. Geli. Xabi, eta orain zer? Txernogorritxo bere amarekin bizi da, baina non dugu bereta. Etxoretan bizi alda, lanean ari da. Dago bigarren misterioa. Eta, lanean ari da, mekanikaria da, eta oso goiz ateratzen da. Eta oso berandu elegatzen da. Beno, hasi berriro. Berriro? Eta bere pazientzia guztiarekin hasi zen ipina berriro irakurtzen. Behin batean, Txernogorritxo bizi zen bere ama Mirenekin eta bere aita Imanolekin. Geli. Goiz batean amak esan zion, Txernogorritxo amona goizerik dago eta janari hauek eraman barko diozu. Geli. Xabi, nahikoa da! Zergatik bizi da Txernogorritxoren amonaren basoan. Ba ez dakit, eta bainera zait interesatzen. Maneri interesatzen zara. Xabi, izan dizun nahikoa dela. Interesatzen bazaizu detektibo bat bilatu berko duzu. Estero guztiek erritzeko, eta bero kontatuko didazu. Gai, seguna zertara gure dezake detektiboarekin bien ator. Zer motatako misterioak ditu nahi duzu? Ba, egira, ditu nahi du zergatik bizi da Txernogorritxoren amona basoan. Beno, badaki zenik dezke detektibo berenak azalditzeko. Emango dizut detektiboaren telefonoa alemanez berarekin ditzeko. Zergatik bizi da Txernogorritxoren amona basoan asperturik bakar. Poziko da Txernogorritxoren amona basoan. Zergatik zein da arrazoia? Detektibe hasi zen gelako azter guztiak miatzen. Zerbait gertatzen dela iruditu zait, hemen ezkutatuko naiz. Batean zela ilundu zen eta instrumentuak hasi ziren ateratzen. Bazen garaia, zen aspertuta nengoen. Zenbat ordu egon naiz nire kutxa barruan gordeta. Jotzeko eta hartzen zeiko gogoa banuen. Arrazoi osoa dauzkazu, soketan ez
zen amoritzuren amona basoan. Ama, badaki zergatik bizitzen amoritzuren amona basoan, detektibeak kontatu dit. Bai, eta zer topatu du. Batzen amoritzuren amona baso bizira musika ikasten, eta praktikatu behar duen ezer inerk entzuten. Bai, hori alda arrazoia, berrira nahi bozu, azkar kontatuko duzu tipina. Eta ea argitzen duzu misterioa. Magia egingo dugu, garbi horren adalik. Please, txano gorritza zaldadila. Please, untxia zaldaitezela. Etxoa eta historia zaldaitezela. Please, mata mona zaldaitezela. Eta orain entzunari, azkeneko aldiz kontatuko dizut. Bin batean txano gorritxoren ama. Txano gorritxoren bazera joan behar duzu amona bizitatzera. Txano gorritxoren bazera. Bale, hemen joango gara. Txano gorritxoren bizitza, amonaren ezerako. Amona txoikustera. Nora zoazte? Amonaren betzak ezera, ezenikitako eta bakarrik bizira. Baina hori da bideako bida. Tipitapako ringa. Hori izango da monaren entera, joan izkustea. Nor da? Eta amoritzen nahi zizkiatea. Amora, jango zaitu Zer nahi duzute zeo, zer gertatu da? Nire ezkirra bizatzea batik, orentzera txano gorritxaren gana. Tartean txano gorritxutzean, nekatuta nago. Baina nire dainero gehiago nekatu naiz. Mona, azten batzak azu. Zer negotxoa zer gertatu zaio? Txano gorritxoa ama, ondan zaudete oso keskatuta ninduen. Bizkaria esan ditutxoa sakile datxean eta. Zata jama, bihartasun da gaude. Lagi bizkaria, bihartasun da gaude. Hartu zuetxoa. Baina zer gertatu zaio? Ez garritu gehiagi, eraman dituzun toki datxea mesedez. Alako batean zabita dira zan zen. Amona, nik eldira bat egin nahi dizu. Ekartik bizitzera asko. Zata nire dena kontatuko dizu. Zari, azkenean ez zeratan zeratik izena kola basoan. Ba ez dakit, badirudik betianik bizizan dira eta posposek gainera. Eta zu sabi, angonik ikustera joaten altzara. Beno, mesion duen bat ziuten, peritania ematen dit, egin dudalako egotea batea baina, jope, egin anazera zaino. Nori, basura monari. Bale, ama, orain txeituko dut eta esan horiek bihar eman ezera beretzea maskatzeko eta nahi badu, maskatu dudaren partizan jolaztuko dugu elkarrekin. Idani noiz eta historien paperak